Betxu, hemen beti hasten geha gure galderarekin, eta hemen galdera da ez zure kirol esparruan jaso dezu noiz bat galdera edo komentario deserosorik? Bueno, nik uste irikita dagoela zure personalitatea olako zerbait jasotzea, ezta? Ez bakarrikan kirol munduan, baizik eta bizitzan zehar dagoen morbo txikitxo hori eta azpitikan pixkate jotzea eta komunikabideak ez baldin badira, zale batzuen eta guain dauden, bueno, esan dugun bezala, ez da, sale sozialetan presion bertzea, hoi dena pixkate kapoteatzeko. Hor badagoela, jakiteko hor dagoela eta horrez sartzeko, edo alik eta gutxien sartua. Eta zaila da askotan, irakurtzen dezun, nik normalen ez dut erantzuten, ez da, baina hori irakurtze askotan mindu egiten. Bai, ez erantzutak ez du esan nahi min ematen ez dunik, ez? Horregatik handio, baina bentsat saltxetxan ez da sartzen. Bai, hori da, hobe, hori, bestela retroalimentatu egiten ditugu. Zure bizitzako benetako podiuma, zein izan da, Joseba? Jo, esaten baldin maizut, txirrindularitzak gauza asko erakutsi zizkian. Baina dudari gabe, haitxa hitzanen, eramandako prozesu hartan nola eraman gendun eta ni betidanik esan dako gu ekstra korritutako beste tur hartan nola egon ginean eta txirrindularitzak emandako balore horiek ondo kudeatzea eta itaren onduan egote horrek nik uste niretzako izan zen irabazitako tur bat. Nahiz da aitak ez egon, baina irabazitako turra, ez? Turren ikasitakoa eta txirrindularitzan ere ikasitakoa. Pazientzia, organizazioa, ekipoa, ni betidanik esan dut ama bihurtu zala familiaren liderra, eta, bueno, galdu ingendun, azkenean tur hori, baina beste zentzu baten nik uste irabazi desobra. Bai, hori da ez, beste modu batera zuek irabazen duten ekipo bezala horre elkarrekin egotean. Nola esplikatuko zenuke pedalei ematean sentitzen zenduena, edo sentitzen dezuna, noski? Plazerraz, askotan nahi dezuna egiten ari zarelako, amestu dezuna egiten ari zarelako. Zupentsa gutzako importantea zen, eta askotan ikusten dezutenen zuek telebistan egiten den pasillotxo hori, ez da zade, eta askotan, jode, eskele bat tirar, ez, aztean gutzako hori la letxe zen, ez da? Eta askotan gure buruarentzako ere askapen bezala hartzen gendun, hartzen genitun gure referentzik, eta nire kasuan hartzen ditun nolako referentzia, eta baina horreaino, eta gero bestia, eta oso polita zen, mina ere, baina, ja hor sartzen zen, betikoa, azkenean lana dala, behartzen dula alik eta gehien saiatu, alik eta gehien lortu, eta gero azkenen, nik uste nire kasuan gauzak oso ondo juntzirela bai. Horri indarra sentituko da ere, esan dezun pasillo horretan ez? Esaten den efekto Venturi hori esartzen zarela, eta zeni askotan, gertatzen zitzaidan, entrenatza juten nintzela portu batea, da igual, ekaina parte hortan juten nintzela bates batzuk egitea, eta igutzen genitun portuk, eta anetzeuen inork, ikusten genuen, ostia, angoien bukatzen da, eta nola igoko geha, eta anaz esturka, eta derrepente, turrian sartzen zea, eta edo karrera baten sartzen zea, eta derrepente, eta ikusten dituzu gero datuak, eta askarri hona, ze ondo, baina gauz asko. Estenatoki hortan, nik uste... Bultzada hori nabaritu iten da, ez? Nabaritu iten da. Bultzadak ere nabaritzen dira, ez? Baitan ez, fisikoak ez. Nahi ematen zizkiaten hola, eta kamarak ez ikusteko esaten nion, da segi bultzatzen, da bazpere hola iten nion. Nik kanpotik anik uste beldurra ematen ziren, bat-ematen botako ituzte hauek. Maitasun hori ikaragarria. Zaletasun hori, ez? Esan dezuna lehen erreferente hitz hori ere. Eta neutrala, txirrindularitza daukena, demagun fan etiketa hori ez dagoela, eta nik uste afizioa neutrala dela. Ni askotan ikusten nuen ere arerioak bazi jostela pixkanak aurrea eta ni atzea, eta Euskal Txirrindularizalek hor beste animatzen da, ostia, etorri zaitzeste hona, eta ustazu horre zekeseme ba. Oso naino neutrala, bai, eta hori garrantzitsua, bizitzan neutrala izatea garrantzitsua. Eta hemen, nor edo zerk inspiratu zaitu zuri, Joseba? Ez da, txirrindulari bezala, esango nuke banitula nere idoloak, ez da? Baina nik uste importantena nere bizitzan izan da ni izan naizela. Azkenean, nere personaia, Joseba Beloki txirrindulari personaia, ikusi dela azpitikan nola jundan, pixkat, berik elikagaiekin eta pixkanaka goraka, eta admirazioa dauket Joseba Beloki txirrindulari
personai hori, zaztianen diot, eta oain nago fase horretan, gustatuko litzaiake, hori, separatzia, ez da, Joseba Beloki, jende asko ezagutzen duen Joseba Beloki, barruko Joseba hori, eta Joseba Beloki ziklista, ez da. Eta orain, nik aurrean daukadan Joseba Beloki? Joseba Beloki da, ez txirrindularia. Erreala? Bai, beste etiketa batzuk dauzke. Eta nolakoa da? Hemen gau nolakoa da? Bueno, nik uste hemen dagoen Joseba Beloki da, ora, lasaia, humoretsua, olako hitzaldi baten da, goxo egoten dana. Laguna, pentsatzen dut. Bai, eta bestearekin konparatuta, kazetariok eta hola, esaten zizkia, askotan esan dakon da, jode, Joseba, eres maseko kela. Eta bai, eta nik nola baite ikusten ditudanen oain elkarrizketa batzuk eta holakoak ikusten ditu, ze diferentzia. Baina azkenen hori da, rol baten sartuta zaude. Pertsonai bat da, bai, askotan behar da, egitea. Hori pasatu zen, hori da. Niretzako gertatutako gauza importantena nire bizitzan, segurazki beste batzuk izan dira personalki, baina kirola izan da niretzat dena, eta duari gabe bain, beste fase baten dago. Eskerrik asko, Joseba, gaur Joseba Beloki erreala, egon da gurekin. Eskerrik asko.